Ongi etorri Euskaltzaindiaren hiztegiari buruzko tutorial honetara. Tutorial honen helburua Euskaltzaindiaren hiztegiaren ezaugarri batzuen berri ematea da. Euskaltzaindiaren hiztegia etengabe ari da aberasten eta hobetzen. Aurreko 4 tutorialetan ikusi ez genituen ezaugarri batzuk ditu oraingo honek. Horietan aipagarriena unitate fraseologikoak gehitu izana da. Unitate fraseologikoak hitz kombinazioak dira, osagaien esanahien baturaz aparteko esanahia dutenak. Adibidez, arrasto eta sartu hitzen adierak ulertuta soilik ez da arrastoan sartu kombinazioa ulertzen. Hiztegiari begiratzen badiogu, esaten digu, arrastoan sartu, bide zuzenera etorri edo etorrarazi. Eta adibide batek dio, gure mutil gazte hau kostako zaigu arrastoan sartzea, gaizki ohituta dagota. Hizkuntza bat ondo menderatzeko ezinbestekoa da unitate fraseologikoak erabiltzen ikastea. Gaztelaniaz, meteren bere da, frantsesez, remettre dans le droit chemin, baina euskaraz, arrastoan sartu. Nola erabil daiteke Euskaltzaindiaren hiztegia unitate fraseologikoak erabiltzen ikasteko? Eman dezagun, zabaldu aditzarekin osatutako unitate fraseologikoak ikasi nahi ditugula. Euskaltzaindiaren hiztegia irekiko dugu eta bilaketa modu aukeratzeko menu zabalgarrian du aukeratuko dugu. Gero, bilaketa laukian zabaldu idatzeko dugu. Bilatu botoia sakatutakoan, zabaldu artikulua agertuko zaigu bere 5 adierekin. Zabalera handiagoa eman, ireki, barreiatu eta abar. Oso adiera ezagunak denak. Adiera horien guztien azpian bada botoi berde bat, azpisarrerak dioena. Botoi hori sakatutakoan, zabaldu sarreraren azpisarreren zerrenda agertzen zaigu. Haua zabaldu, arropa zabaldu, atea zabaldu, begia zabaldu, belarria zabaldu edo belarriak zabaldu, eta abar. Zerrenda horretan lehen elementua ahoa zabaldu da. Testu inguru askotan, aho eta zabaldu hitzen kombinazio hori zabaldu hitzaren 3. adiera, ireki alegia, ezagutzen duenak erraz interpreta dezake. Ahoa zabaldu eta berriro itxi zuen. Ahoa zabaldu eta hortzak erakusten ditu. Ahoa zabaltzearekin batera begiak ixten zaizkiot horrelakoak, ezta? Lehenengo azpisarrera horretan klik egindakoan agertuko zaiguna ez da ordea adiera hori. Ahoa zabaldu hitz egin hizketan hasi da. Eta ikus ahoa ireki ere esaten du. Ahoa zabaldu gabe kendu zituzten oinetakoak. Adiz lokuzio bada. Hitz egin hizketan hasi esan nahi duena. Ondoren datozen azpisarrerek ere ez dituzte adiera arruntak. Kasu batzuetan arrunta ez den adiera bat baino gehiago izaten du lokuzioak horrela. Begiak zabaldu, ikusmena lortu edo eman bai, baina norbait jakin beharko lukeen zerbaitez ohartu edo ohartarazi ere bai. Besoak zabaldu, besoak gorputzaren alde banatara edatu, bai, baina atseginez eta begitarte honez hartu ere bai. Beste erabateko ariketak ere egin daitezke. Adibidez, buru aditzarekin osatutako aditlokuzioak ikasi nahi baditugu, Euskaltzaindiaren hiztegia irekiko dugu eta bilaketa modu aukeratzeko menu zabalgarrian hitz hasieran aukeratuko dugu. Buru sarreraren azpisarreren artean burua altxatu azalduko zaigu esaterako, 2 adierarekin. Burua altxatu noski burua gorantzigitu, baino baita ere arro azaldu, nabarmendu, euskaldun den gizon orok altxabeza burua, arro azaldu edi, ezta? Konturatuko zinen, unitate fraseologiko batzuk adiera arruntetik hurbilago daudela eta beste batzuk aldiz urrunago. Hau da, batzuk gardenagoa direla, beste batzuk baino. Badira hitz kombinazio batzuk, erabat gardenak izanik ere interes berezia dutenak, oso sarri erabiltzen direlako, eta aldiz, adiera bera izan lezaketen beste kombinazio batzuk hiztuntrebek ez dituzte hainbeste erabiltzen. Adibidez, bilaketa egiteko moduan hitz hasieran eta bilaketa aurreratuan aditz lokuzio aukeratuta euri bilatzen badugu, emaitza hauek agertuko zaizkigu. Euria ari izan, euria bota, euria egin, euria izan. Euskaltzaindiaren hiztegian guztiz gardenak direlako definiziori gabe azaltzen diren kombinazio horiei ohiko lexiak esaten zaie. Bakoitzak adibide batzu ditu, ze testu ingurutan erabiltzen den erakusteko. Euskara ikasten ari denak behar bada galdetuko du, eta euria jauzi esan daiteke?
Erantzuna da, bai, esan daiteke, baina hori adierazteko euskaldunok horra azaldu zaizkigunak hobesten ditugu normalean, beraz, hobe duzu horiek erabiltzea. Bilaketa egiteko era hori erabili ordez, hitz hasieran aukeratuta euri bilatu izan bagenu, aldiz lokuzioak ez diren beste ohiko lesia batzuk, definiziorik gabeko azpizarrera batzuk, ere agertuko zitzaizkigun, euritanta, euri urta bar. Badira beste unitate fraseologiko batzuk, esaera zarrak esaten diegunak. Egile ez ezaguna izaten dute, oso aspaldikoak izaten dira, eta esperientziak ematen duen herri jakinduria jasotzen dute. Euskaltzaindiaren hiztegian beti egon dira, baina orain errazago da haiek aurkitzea. Ikus dezagun adibide bat. Alfer bilatzen badugu, azpizarreren botoiaren ondoan dagoen esaera zarrak erabil dezakegu hitz hori duten esaera zarrak ikusteko. Esaera zarrak, alferra beti lantxu, alferrak beti asti, alferrak bilan, alferraren soroa belarra eta oloa, eta horrelakoak. Tutorial hau euskaltzaindiaren hiztegia erabiltzeko baliagarria gertatuko zaizulakoan beste bat arte.